Grabatzen ari garen unean gaueko 10:04 igaro diren honetan, Salaberria eta Gaskue dira binakako B-serie txapelketako txapeldunak, lehen fasean 3. postuan geratu, playoffetan Dario eta Gabirondori irabazi, finalerdietako ligaiskan lehen norgehiagokan galdu baina hurrengo biak irabaziz, eta gainera azken horretan 17 tantu azpitik Senar eta Eskiroz utziz, beraz, txapeldunak esan bezala gaur Egiguren eta Bikuñari 22 eta 18 irabazi ostean Salaberria eta Gaskue dira. Nafarrek txapelketa oso goraberatsua izan dute, batez ere lehen fasean lehen itzuli horretan oso gaizki pasa zuten, favoritoen artean sartzen zituen pilotazale orok eta pilotako aditu orok ere bai, baina ez zuten hasiera ona izan, bigarren itzulian baina buelta eman zioten eta azken jardunaldira arte bigarren postu horretan, lehen bi postu horietan geratzeko aukerarekin izan ziren, baina azkenerako 3. postuarekin konformatu behar izan zuten, baina geroztik partida bakarra galdu eta finala, partida garrantzitsuena, irabazi egin dute. Final goraberatsua izan da, egia esan gauza asko gertatu dira, partida hasiera oso berdindua izan da. Ikusi dugu, bi atzelariek batez ere arazoak zituztela pilota kentzerako garaian, Bikuña txapelketa osoan zehar ikusi dugu arazo horiekin, baina egia da Andoni Gaskuerenkiko ez genuela, alakorik espero, esango nuke Larraintzartarrak atzeko kuadroetan, batez ere azken aste hauetan sekulako nagusitasuna eta freskotasuna erakutsi duela, baina gaurkoan kosta egin zaio apur bat gehiago beste batzuetan baino, eta hasiera oso berdindua izan da. Bestalde, azpimarratu beharrekoa baita ere, Julen Egigurenek errematerako izan duen grina, ez? Naiz eta Azpeitiarrak azken partida hauetan kamut samar eduki errematatzerako garaian zehaztasun hori, gaur saiatu da partida hasieratik, baina gaurkoan ere arrakasta handirik gabe, egia esatea nahi bada. Seina joan dira eta gero hortikan aurrera hasi dira urdinak apur bat partida usten. 12 eta 7 aurreratu dira, hor batez ere Inigo Bikuñak galdu ditu pilota dezente galdu behar ez zituenak, Gaskue pixkanaka beti gora joan dela esango genuke, orokorrean bikote urdina txapelketa osoan zehar bezala, baina hor Gaskue gero fresko ikusi dugu, gainera Inigo Bikuñari atzeko kuadro horietatik pilota zailak eramanarazten, eta egia da Salaberriak ez duela aparteko erakustaldirik eman, errematean ere gaurkoan nahiko kamutz ibili da, baina lehen zati horretan batez ere parte hartzaile pilota ongi mugitzen eta Egurene baino gutxiago galdu du, eta hori gakoetako bat ere izan da, inolako zalantzari gabe. Gerora ere markagailuan joan egin dira 17 eta 10 oso kritikoan sartuta zeuden Egiguren eta Bikuña, dinamika erabat negatiboan, gainera biak ala biak asko galtzen ikusten genituen eta partidatik erabat irten da, baina pilota borobila da eta 22. tantoa egin arte ezin da etsi, ez da partidarik amaitzen, irabazleek ezin dute partida irabazitzat eman eta galtzaileek ezin dute partida galdutzat eman, eta hori erakutsi dute, islatu dute kantxan Egigurenek eta Bikuñak, hor pare bat tanto egin dituzte. Inigo Bikuña azken zati horretan apur bat lasaiago jokatzen edo ikusi dugu baita ere, frontisa askoz ere gehiago aprobetxatzen partida hasieran baino, eta hor Gaskue sufritu apur bat, izan ere hor 17 eta 10 zioa zela uste dut, bai inguru horretan, 16 eta 10 behar bada, hor etenaldia eskatu dute, hurrengo tantoan Inigo Bikuñak errebotean sartu du pilota, gaurko partidako errebote bakarra horixe izan da, eta egia esan hor bazirudien Egigurenek eta Bikuñak apur bat asmatzen bazuten aukerak izan zitzatekela, ez? Partidari buelta emateko. Eman diote, 16 eta 17 ere hurbildu dira, hor Salaberriak eta Gaskuek gaizki pasa dute, mentalki oso egoera kritikoa zen eurentzat, baina erakutsi dute txapelketan zehar batez ere bigarren itzulian mentalki nola eman zioten buelta, beste jokobola batean hasi ziren, eta hortikan 18 eta 16 ipini dira aurretik, eta azkenerako
22 eta 18 amaitu da norgehiagoka azken zatian Salaberriak ikusi du, jokoan sartu beharra zeukala, Gaskue ere egoki aritu da, bikuina berriz ere pilota galtzen hasi da, eta ondorioz garaipena Salaberria eta Gaskuerentzat izan da. Honen bestez, Goizuetarrak bere profesionaletako bigarren txapela eskuratu du, aurretik lauterdiko bat ere irabazi nahi zuzen ere Julen Egigureni, eta Andoni Gaskuek bere profesionaletako lehen txapela eskuratu du. Julen Egigurenek beste final bat galdu du, Zubizarretaren aurka galdu egin zuen lauterdian, Salaberriaren aurka ere lauterdian galdu, Peio Etxeberriaren aurka buruz-burukoa ere galdu, eta gaurkoa zuen bere binakako lehena, baina gaurkoan ere ez du irabazterik izan, eta honen bestez laugarren finala jarraian galdu du Egigurenek, baina esan bezala horrela jarraitzen baldin badu, ziur txapelen bat sari hori, zalantzari gabe, iritsiko zaiola Azpeitiako aurrelariari, eta Inigo Bikuñak berriz, bere lehen finala zuen, honek ere profesionaletan, gezurra badirudi ere, izan ere lehen bigarren mailako dinamika horretan aspaldi xamarrean sartuta dago, baina gaurkoa zuen lehena, ez du irabazterik izan, baina honek ere txapelketa honetan partida askotan emandako maila eman ezkero irabazteko aukera handiak izan ditzake. Esan bezala, Salaberria eta Gaskue binakako B serie txapelketako txapeldun, 22 eta 18.